Kaixo mutilak, kaixo etor, kaixo bainat. Ikusten zagun nolako izango den inteko azterketa, ez da? Da test moduko. Ni orain daukat hemen beko aldian, baina gero ikaslei agertuko zaie hemen goia, hemen azterketa examenez atal honetan. Haie sartu behar dira makina virtualean, eta makina virtualetik sartu behar dira Moodleen. Ok, hemen Moodleen daukagu duen ordua. Vale, lehenengo gauza, aipatuko dudan lehenengo gauza hauxe da. Hemen daukagu examenez azterketa, hemen azalduko da azterketa haientzako. Eta gero daukagu hemen certificado de asistencia a examen. Bueno, behar baldin badute, certificado de asistentziaren bat, haiek izango dute hemen aukera, bakoitza bere Moodlean, bere izenean, certificado hori, bezara eramateko. Orduan, eskatzen baldin badute hori, ezaiezue, hemendikan, daukatela, oainez, baina ez zeketa gunean, azterketa orduen izango dugu. Gero bestaldetikan gauzatxo bat aipatu nahi nizuen. Inte horretikan daukagu SPA-ko azterketa. Teorian, postardietan bukatu behar da. Seguro pixkat luzauko dela. Eta gero, esan didate laguntzakoek, behar dutela, gutxenez ordu erdi bat, makina virtualak itzaltzeko eta gureak pizteko. Gure makinak, ikasleen makina virtualak pizteko. Horretarako behar dutela ordu erdi luzeatxo bat. Ze gerta daiteke, zeietarako makina virtual guztiak piztuta ez izatea. Ja, bizatu egin dute. Arazo hori sortu daitekela eta orduan sortuko da. Zer egingo dugu orduan? Itxaron egin beharko dugu pixkat, makina virtual guztiak piztuta daueneko, eta orduan azterketa hasika, zer gerta daiteke batzuk ez sartuko dira, beste batzuk ez, eta badakizu pizkat hasierako movida hori izango dugu. Ustete, asuntoa da pizkat makina virtualan sartzia, baina azterketan bertan ezartzia, txoitea pizkat, denak makina virtualan egon arte. Gero, aurten izango dugu, hori izan daiteke zeiak eta 5, zeiak eta 10, eta orduan handikan hasi. Eta orduan handikan 2 ordu. Emango ditugu, azterketa egiteko. Gero, ze gehiago aurten izango dugu, instituto bakoitzian laguntzako partaide bat, guri laguntzeko. Bai Bedebietan, bai horre Ciudad Jardin horretan, bai EASO Politeknikoan, EASO Politeknikoan izango naiz. Orduan, izango dugu gure zentro bakoitzean laguntzaile bat, laguntzaile informatiko bat. Orduan, zer gertatzen badin bada, zer informatikoa gertatzen badin bada, haien gana joko dugu. Gero, astelenean bertan bebai, sortuko dute goizian, txat bat. Txat horretak egongo gea guirurok, eta gero laguntzako parteide batzu. Orduan, hori erabiliko dugu, gure artean hitz egiteko, bestela bebai, txaten bidez, laguntzakoekin hitz egiteko, teorian bat gure alboan egon beharko da. Baina, ikusiko dugu, zehazmeazun dagoen zentruan, ez da? Orduan, hori alde batetik ez da, eta gero, momentu batean, zalantxa luze bat sortzen baldin bada, nire telefonoa daukazu, deitu nahi duzuenean, azterketan zehar, bale. Orduan, azter dezagun hori, nolakoa den azterketa, itxaun pixkatu ikusiko eta bergrabatzen nahi zen, eta grabatzen nahi zen, 3 aldia,
Txopis. Ematen du baiet, garabatzen da ideza. Bueno, azterketa izango da. Azterketa izango da test bat. Test bat, besterik ez. Haiek egin dituzte 1000 test. Orduan badakite prozesua nolakoa den. Test hemen dago. Ni hasi nintzen egiten, baina sartzen mutien bagia, hemen agertzen dira jabeitua 80 galderak. 80 galderak, orduan bana, erantzun behar dute. Aukera bakaba daukate, erantzuteko. Vale? Aukera bakaba. Osondo, orduan. Honek gauza hon bat dauka, eta hori da, bukatzen dutenean, ikus daiteke zuzenean, lortutako emaitza. Gero, bukatzen dutenean, normalean, automatikoki jaso egiten da. Hala eta guztiz ere, bazpada ere, ni ongoan naizen bintxe zartuta, ikusteko, zenbat test egina dauden, eta, bueno, eta pixkat galdetzea, niri galdetzea, periko de los palotesek bukatu egin du. Ondo jaso egin da? Bai, bera, joateko, etxera joateko. Normalean oso automatiko da, ez da, hemen ez dugu arazorik izango. Hau bakabik egin behar dute, Hau ikusiko dugu azterketa. Badago beste bi artxibo, eta artxibo hauek ez dute jaso behar. Ez dituzte jaso behar, inolaz ere ez. Bale, bakabik egin behar duten gauza bakaba da, testa. Hemen jabi ditudan bi proiektu horiek, dira bakabik, haiek galderak erantzuteko. Ikusiko dugu goin, nolakoa ere. Begia, azterketa test honek birusati ditu, lehenengo 56 galderak, dira orokorrak, moduluarenak, orokorrak, baina 57tik, 71 garben arte, erantzuteko iriki behar dute e-plan proiektu bat. Nun dago e-plan proiektu hori? Hemen txedauke. Egin behar duten da, nik egingo duana. Pum, deskargatu egiten da, gero, joaten dira, e-planera, hemen izango dute makina virtualian, nik bidaliko diet kobe bat ezan ez, mesedez, gogoratzeko eta eramateko prez erabiltzailea eta pasaitza, bazpada ere, e-planen zartzeko, bakoitza berearekin. Eta orduan egin behar dutena da, irikitzea, hemen deskarga sobetan, jeitzi egin den, e-plan proiektu hori. Salvaguardao dago, orduan, iriki egin behar da, prozesu honetan, eta behin irikita, haiek egin behar dutena da, egin behar duten gauza bakaba da, azterketa begiratzea, eta galderak erantzutea. Erantzute galdetzen baldin badut, hemen nolakoa izan behar dira konexioa, hori erantzun behar dute. Baina ez dute egin behar. Erantzun behar dute. Tezean. Dute zertxora egin behar hemen txe. Bakari begiratzea. Hemen galdetzen baldin badute, dispositibo honen zaugabe teknikoa zintxu dian, haiek begiratzeko nun dauden, eta erantzutea testean. Hemen ez ebez. Bale? Ez ebez, zero. Zute zertxora egin behar. Ok, gero. Galdera hauek amaiturik, urrengoak, galdera mutzu hau, erantzun behar da, beste portal proiektu honen bidez. Hori egin behar duten da gauza bera. Deskargatzia, behin deskargaturik, diaportalian sartu, eta irikitzea proiektori. Artxiba hau dagoela. Duan, behingo de prozesua, ikusteko, zer egin behar dute examinar, haiek, nik utzet 1000 aldiz egin dutela gauza bera. Hemen da pizkat haiek txekiteko benetan. Dakiten egiten, edo, jokeze, gerta daiteke dena kopiatu egin dira. Hemen ikusiko dugu, gutxienez hau irikitzen, proiektua behintzat irikitzen dakiten. Gutxienegua, ez da? Ikusiko dugu azterketan, zer gertatzen da. Eta hemen, daukagu proiektu bat,
eta galderak izango dira proiektu honi buruz. Ez dute zertxore egin behar hemen? Ez dute zertxore, hemen, lotu gabe bali, ez dute lotu behar, ez dute IP aldatu behar, bakabi begiratu behar dute, IP-ak zeintzu diren, eta nik galdetuko dut, IP-ak hauek ikustita, zer dago ondo, zer dago txarto, eta orduan, inberuten gauza bakapa da, hemen zatzia, testian, eta testian bertan, erantzutea. Ez topauko, gauz muertos, hemen. Eta testu honetan, erantzutea. Galderak izango dirak, mutxo honetan, proiektu honi buruz. Proiektu honi buruzkoak izango dira. Bale? Orduan, hori da dena. Egin behar dute zerbait amintxe? Ez. Jaso behar dituzte artxibo hauek gora? Ez. Ez. Galdetuko dute, behin eta babiro. Ez. Egin behar duten gauza bakaba da, galderak testean erantzuteko eta bukatzen denean, gora joko da, ahi bakite egiten hori, mi aldiz egin bai dute, eta listo. Eta hori izango da, azterketa. Bakabik hori, pixka derik galditzea pixkata, bukata ondoren, ondo igo den artxibori, eta begiratuko den, periko de los parotes testa hemen dago, hemen dago, etxera joateko, bakea amateko. Bale, listo, hori da, horrelakoa izango da azterketa. De acuerdo? Laguntzea pixkat hau irikitzen eta hori? Ez dakit zer ezan. Nire bai azterketan izango naiz, eta ja dire, eta ez dakit zola irikitzen, plan, edo inteko, edo tia portaleko proiektu bat, benetan. En fin, ikusiko dugu. Gu betiko da bizkat laguntzeko, baina negargarri izango ditzatek. Mutiak, besterik gabe. Aberre, ez dakite, birudukoa da, ez dakite azkarrukatuko duten, edo ez, izateko, nez eta testekua izan, zartu behar dira, begiratu behar dira, begiratu behar dute, zer den, gauza pentsatu behar dira, ez da, pateko gauza bat, lehenengo galdera, lehenengo berroitazi galdera horiek, izango dira oso besak. Baina bestiak, egin ditzeko, baina nota hona ateratzeko, aberre planetea tia portan bepretzen dute. Okei? Beste gauzik ez daukate zoia peatzeko? Bukatu ingo dugu, bestera luzatuko da gehiegi gure bideo. Betiko modua mila esker, eta etor laguntzeagatik, eta espero dezan gauzak azkar, ondo, eta arazorik gabe gertatzea aztearen. Agur ondo izan.